www.lizarraldekocha.info. Aurten, martxoaren 8an, Lizarraldeko mugimendu feminista emakumeok planto aldarriarekin bat egingo dugu. Zapaltzen gaituen sistema kapitalista, arrazista eta heteropatriarkala salatzeko. Horretarako, muga guztiak gaindituko dituen greba feminista bat proposatzen dugu. Munduaren oinarria geratuko dituen greba bat. Gure aldarrikapenak lan mundua zarago doaz. Egiten ditugun lan guztiak ikusarazi eta baloratu nahi ditugu. Eta bereziki, zaintza bete beharrei eta kontsumoari lotutako zapalkuntza azpimarratu. Egungo eredu neoliberal predatzaile arrazista eta zapalkuntza azpimarratu. Ez da ohiko greba bat izanen, gure bizi eredu kolokan jarriko duen greba bat baizik. Hortaz, martxoaren 8an, emakumeok greba egiteko deia zabaltzen dugu. Lan, ikasketa, zaintza eta kontsumo bat greba. Jakin badakigu anitza garela eta denok ez ditugula greba egiteko aukera bera. Euskal Herriko greba feministarako deia aniztasun horretatik zabaltzen dugu. Gure gorputz, bizipen, adierazpen molde eta sentipen ezberdinen aniztasunetik. Bakoitzak ahal eta nahi duen moduan egin dezala greba. Denon artean mundua geratuko dugu. Emakumeok plan.